Eta kasureko eskolan hasi zinetenean eta pupitreak eta bazeunki esan, edo ondino lehengo lurren emoten ziren lehengo horre liseko gelatan eta... Bai, pupitreak, bai. Aukiten zendu esan. Bai, baina horre pupitreak ziren, edo eskolatatik kendukoak, edo monjatako kolegioan egondako laukitxu batzuko lan egon ziren lauki formadun mai batzuk oso polite. Niri gaur egun ez dait badauz, zeia jubiletan hau, baina uste dut egongo dela gogorrak eta onak. Bai, eta han zenbat lan egin dugun, zenbat etekin atara dut zegoen areri, aulkizarrari eta maizarrari, bai, egia da. Bai, hor pisuetan eta klaseak eta emoten hasi zirenean eta oso orokorra izaten zen, lurrean umeak jesarrite eta... Bai. Holan klasea bulean, zuek kasureko azikeratik aukizen duen. Guk azikeratik aukizen duen dana, oso ondo, bai. Gogoratzen dut Iñaki Barkos, ja hilde dau, gotxu du, etortzen zain. Bueno, os he conseguido unas misas, buf, eta dana klinklon, baina posik. Claro. Posik, bai. Bai, ze behintzete materiala ez da? Bai. Eta arbelak eta horre gauzak bere okiten zen du ez da? Bai. Horrek borra ezinezkoak kentzen duzu. Atzintzen hasten zara, eta niozu, ez da kentzen eta ez da bere alakoak. Baina, bueno, ondo. Ondo. Arlo horretan ondo. Eta gure artean be, irakaslegon artean be, oso ondo konpontzen ginen.